Kopenhagako antzinako asoka egin zen larun batean. Bizilagun ugarik parte hartu dute egitasmoan. Aurtengo antzinako azoka, 25. edizioan udalak antolatu du. Udalak antolatu du, ba, praktikotasuna emateko. Ordunta, eman nahi izan diogun ezberdintasuna, izan da, urte hauetan parte hartzeari utzi dioten herriko pertsonak berreskuratzea. Adibide bat, adibide argia da Ginesen Arka animaliak Artekaleko plazan. Segillo, bueno, gure aldetik duela lau urte daramatzagu eskatzen antzinako azokaren inguruan egin behar dela erreflexio bat herri osoak erabakitzeko zein izan beharko den antzinako azokaren bidea eta nolako izan behar den. Aurten ezin izan dugu izan, ze denbora gutxi eduki dugu udalean sartu ginenetik antzinako azoka ospatu denen arte, baina bueno, gure asmoa da orain azoka pasata berriz, urrengo urtea, torreta gero, reflexioa egitearena, eta erabakitzea nora joan behar duen antzinako azoka. Erreflexio hori egiteko, gure asmoa da bilerak deitzea herriko jendearekin, eta gehien bat antzinako azoka antolatu eta antzinako azokan parte hartu duten kolektibo eta pertsona horiekin. Ordun, gure asmoa da baita ere implikatzea berriz ere herria, ilusionatzea berriz ere, berriz antzinako azoka berriz ere lehenengokoa izateko.